Gaur goizean ikusi ahal izan ditugu euskal antzezle ospetsuenetakoak grabaziorako prestatzen. Tesa Andonegi, Patxi Santamaria, Teresa Kalo, Ramon Agirre eta hain ezagunak ez diren beste askok ere bertan du antzezle eskola. Telebistan aritzea kamera aurrean bila betez eta olako erritmo intensoan, ni uste beti ona dela aktore batentzat. Baina sorte handia daukazu aukera laneteko jende ezagun eta aktore ezagunekin daukena kriston esperientzia eta alde hortatik beraztasuna eskolekin oso pozik nago. Batzuk aterpean esan bezala, baina gainerakoak Kandido Uranga eta konpainia basoko eszenak errodatzen Euripean eta Javi Elortegiren zuzendaritzapean. Bueno, bigarren denboraldea da, aurten saiatuko gara misteriotik eta intrigatik jotzen gehiago, utziko dugu bildurra eta egingo dugu pixka bat famili guztientzako. Intriga maite dutenek badute non eta badute zer, ETV batean Balbe Mendi.